Kaixo, ni Maider Gorostidi naiz, Gifeseko psikologoa eta depresioaren inguruan hitz batzuk esan nahi dizkizueke. Depresioa gaur egun ezgaitasun handiena sortzen duen gaixotasunetako bat da. Depresioaren inguruan esan nahi genukena da, gure elkartera ere depresio duten pertsonen etorrera geroz eta gehiagokoa da eta pertsona hauei laguntza eman nahi diegu. Laguntza emateko moduan hasten gara esaten bai depresioa zer den ez. Depresioa gaur egun tristurarekin lotuta dagoen zerbait da. Oso errez erabiltzen den hitza da. Kalean zehar, depresio edukitzea oso egoera larria da eta pertsonaren egunerokotasuna erabat kolokan jartzen da eta ez triste sentitzen delako bakarrik, baizik eta bere egunerokotasunean egiten dituen gauzak egiteko gai ez izatera iritsi daikelako, ez da. Guk iritsi nahi duguna da pertsona guztietara, behintzat alduen guztienetara, behintzat egoera hortatikan atera ahal izateko. Etorri zaitez elkartera, Gifes elkartera edo zure mediku familiengana gerturatzeik ere badukazu, baina ezinbestekoa da. Laguntza eskatu ezazu, laguntzarekin depresiotikan eta egoera ondatikan ateratzeko aukerak ere handiak dialako, ez da.